Nafarroa marka mailaren eraketaren buru izan da, hau da adostasunak sortzeko eta proposamenak egiteko organo politikoa eta 2028an talentua enpresak eta berrikuntza izango ditu lehentasunezko ardaz moduan. Barañaingo zubi berria osatzen duten abea jartzen hasi dira eta landamengo industrialetik herrira sartzeko aukera emango du. Langabezian zeuden 8 lagun ari dira, Iruñako Aldezarreko auzo unitateko lanak egiten maiatzan zabaltzen duten arte. Jarauta kalean izanen du sarrera aurrerantzean eta instalazioak berritzen ari dira. Gazteluko plazako kiosko apaingarri gisa argiztatuko diren espazio eta elementuei gehitzen zaie hainbat kausa sozial ospatzeko. Euroeskualdean betizua babesteko abena proiektuaren aurkezpen egin dute Intian. Erizondoko herriak herritar guztiendako egitaraua prestatu du inautetako. Nafarroa marka mailaren eraketaren buru. Hain zuzen ere, zeharkako partaidetzarako organoa da, nortasun kolektibo eta aurrerapen ekonomiko eta soziala bultzatzeko eta Nafarroa kanpoan komunitate berritzaile iraunkor eta berdintasunezkoa bezala proiektatzeko sortua. Maila eratzeko saioan, legebiltzarreko arku osoko ordezkariek adierazi zaie, 2025 urtean batez ere talentuari, enpresari eta berrikuntzari eskainitako ardatza garatuko dela. Nafarroa markako mahai politikoaren lehen saioan izan dira Laber Feliz Taberna lehen presidente ordea, Ana Ollo bigarren presidente ordea eta Memoria Bizikidetzako kanpo ekintzako kontseilaria, Nafarroko parlamentuan ordezkaritza duten taldek izendatutako ordezkari politikoekin batera. Zehazki, Cristina López, Mañero UPNkoa, Tirso Calvo, PSNkoa, Irati Jimenez, EH Bildukoa, Blanca Regulez, Gero Abaikoa, Eba Gorri, Alderdi Popularrekoa, Maria Eugenia San Martín, Kontigo Zurekin Alderdikoa, eta Emilio Jimenez Bostekoak. Presidenteak elkarrizketarako eta estrategiarako gunea dela esan du, lurralde honek bere nortasunarekin, garapenarekin eta etorkizunerako proiekzioarekin duen konpromisoa adierazten duena. Horrela, Nafarroa marka, logotipo edo eslogan batetik haratago, marka garena da irudikatzen duguna nola nahi dugun gure mugen barruan eta kanpoan ikusgaitzaten definitu du. Lurralde kohetsiorako kontseilariak Barañaingo zubi berria eraikitzeko obrak bisitatu ditu. Lanen aurrerapena ikusteko, une honetan egitura nagusia osatzen duten 80 metro luzeko 20 abeak jartzen ari dira. 225 kilometroko leku aldaketa egiteko, Monzonetik Hueskatik Barañainera, tona askoko 6 kamioi mobilizatu behar izan dira, eta 2 garabiren bidez jarri dira, bat 750 tonakoa eta bestea 350 tonakoa. Landabengo industrialdetik Barañainera sartzeko bide berriak Arga ibaiaren gaineko zubi berria barne herriko kirol etorbidearen amaieran dagoen biribilgunea eta Landabenera sartzeko NA 30 errepidea lotuko ditu, puntu horretan biribilgune berri bat eginez. Gaur egun, Barañaingo sarrera eta irtera etorbide nagusiaren eta Iruñeko etorbidearen bidez egiten da. Iruñeko bidea Miluze kalearekin eta Barañain etorbidearekin lotzen dutenak. Jarduera berriari esker 19.500 biztanlek sarrera eta irtera berri bat izango dute, NA 30 errepidean Nafarroko errepide sarera sarbide zuzenarekin. Txibitek ziurtatu duenez, jarduera horrek berehalako eragina izango du bizilagunen bizi kalitatean, udalerriarentzat obra estrategikoa delako eta duela 3 hamarkada inguru planteatutako eskaera historikoari erantzuten diolako, 3 administrazioaren konpromisoari eta lankidetzari esker. Nafarroko gobernua, Barañain eta Iruña. Lanek 3,5 milioi euroko inbertsioa dute guztira, hoietatik Barañaingo udalak 2,7 milioi jarriko ditu obrak egiteko, lurralde kohesiorako departamentuak 1,6 milioi, desjabetzen kostu ere bere gain hartuko baitu, eta Iruñeko udalak 126.180 euro. Maiatzean zabalduko dute Aldezarreko auzo unitatea, instalazioak goitik bera berritzen ari dira eta gune egokituak sortzen ere bai. Herritarrei zerbitzu hobea eskaini ahal izateko. Jarauta kaleko 43 izanen du sarrera aurrerantzean. Gizarte enpleguko egitasmo baten barruan ari dira gune hori moldatzen, joan den irailetik.
Trenkadak kendu eta gune beste modu batean banatu dute, arreta emateko beste 2 bulego jarri eta itxaron gela eta bilera gela handituko dituzte. Mugikortasun murriztua dutenentzako egokitu dituzte bai harreragunea eta bai komunak. Halaber, hainbat neurri ezarri dituzte langileen segurtasuna hobetzeko, bai bulegoetan, bai harreragunean. Gainera leihoen kanpoko erlaitzak kendu dituzte zaborrik ez pilatzeko eta sarrerarako atea tokiz aldatu ere, Jarauta kalera. Kanpoko aldea zementuzkoa da eta auzoko bizilagunek egindako horma irudi batekin apainduko dute, haiek ere parte hartu dezaten eraikina mantentzeko lanetan. Iruñeko udaleko lehendakaritza batzordean lanak ikusten izan da, arkitekto tekniko bat, arduradun bat, 3 ofizial eta igelserotzoko 3 peoi ari dira lanean. Eta gizarte enpleguko proiektu baten bidez kontratatu dituzte. Kontratuek 136.563 euroko kostua izan dute guztira, eta horietatik 49.200 euro Nafarroko enplegu zerbitzuak finantzatu ditu. Gazteluko plazako kioskoa apaingarri gisa argiztatuko da, hainbat kausa sozial ospatzeko. Horrela bada, kioskoak bat egin du beste espazio batzuekin ala nola, Iruñeko udaletxearen fatxadarekin. Hiriak normalean argiztatzen baitu, gaixotasun egun mundialak edo askotariko kausen sensibilizazio egunak ikusarazteko. Horrela, fatxadaren simbologia baliatzen da kasu gehienetan elkartek edo herritarrek eskatzen dituzten motivazio horiek islatzeko. Iruñeko udalak hainbat irizpide arautu ditu udaletxeko fatxada edo Gaztelu plazako kiosko argiztatzeko, oroitu nahi den arrazoiaren arabera. Argibide hauen helburua argiztapenak diversifikatzea da udaletxeko fatxada gehiegi ez erabiltzeko. Udalak urtero dozenaka eskaera jasoten ditu, fatxada argiztatzeko eta hoietako asko baztertu egin behar dira. Argiztapen bakoitzaren simbolismoa desitxuratuko duten kolore desberdinetako eguneroko pasabide bihurrez dadin. 2024an 73 egunez argiztatu zen hainbat arrazoi ezberdinengatik. Akitania Berria Euskadi eta Nafarroak osatutako Euroeskualdean betizua babesteko Abena proiektuaren aurkezpena egin zuten otsailaren 24an astelehenean, Intiak Atarrabian duen egoitzan. Mugaz gaindiko etorkizuneko sarea bertako behi honekin lotutako ekoizpen eta ingurumen alorrera bideratzen da. Proiektuaren helburua da ezagutzak eta esperientziak trukatzea, diagnostiko bat eta plan estrategiko bat egiteko, animalia autokton hori bere ingurunen naturalean konserbatzeko lurralde kudeaketarako eta iraunkortasunerako. Proiektua nabarmentzen da nekazaritza eta ingurumeneko berrikuntzan duen ikuspegitik, desagertzeko arriskuan dagoen espezie autoktonoari balioa ematen diolako eta lurraldea maneiatzeko praktika jasangarrietan integratzen duelako. Mugaz gaindiko lankidetzaren bidez, proiektuak eredu kolaboratibo bat proposatzen du komunitateen artean esperientziak trukatzea ahalbidetzen duena, hainbat kudeaketa metodorekin. Elizondoko herriak inaute egitaroa prestatu dutenentzako, horrela otsailak 27 hortzegunean goizeko 10 kale jira izanen da Saskaiz plazatik abiatuta, Santiago Karrika adinekoen egoitza Jaime Urrutia Karrika ibilbidea eginez. 11etan jokoak plazan eta Iriarte frontoian. Ordu batetan bazkaria, 3etan oilardantza Iriarte frontoian, 4:00 merienda frontoian, 5etan dantzaldia auspolariekin frontoian. Otsailak 28 hortziralean 9etan puxkabiltzea Andreak eta Aixak trikitixa eta panderetarekin alaitua. 4etan aurren desfile ikastolako parketik abiatuko da, Ziga plaza, Foruen plaza, Zarretxea, Santiago Karrika eta plaza berriz eginez. 5etan txokolate beroa plazan ondotik dantzaldia Kapitan General DJ-arekin. 8etan txaranga poteoa txokototik abiatuta, pintxoak txokoton Irun saioan eta mendin. Martxoak bata larun batean egitara hasiko da, goizeko 11 orgen desfilea eta mozorro lehiaketarekin, Labaien ostatutik abiatuta, Santiago Karrika plazaraino, 6:30 dantzaldia plazan Kapital General DJ-arekin.